Kaixo guztioi. Kaixo. Kaixo. Mentxe gatozkizu gaurkoan ere, eta berri batekin. Azken honetan berri asko ditugu, eta azkenekoan nire esan genezake erabakia eta konpartitu nuen zuekin, eta kostata pixkoat, obiskoan esperan egon dugea, eta azkenik aste honetan izendapen berria etorri da. Pixkoat nire partez, gure insolidun ekipora, nik alde egiten dedalako, Patxi Izko izango da parroko moderatzaile berria. Hoxe jakin arazi dute aste honetan, eta besterik gabe, nik lehen azkeneko bideoan esan bezala, eskerrak ematen dizkizuet, niretzako urte ederrak izan dut direlako, eta hoxe opa diot Patxiri, berarentzako ere, niretzako bezin ederrak izan daitezela, hemen emango dituen urtek. Badakit ez da eskatu behar ere, badakit harrera oso ona ingo zaiola gure herri hauetan, gure parrokia hauetan Patxiri, eta hemendik aurrera bere izango da. Nik ja 28 igande honetan, nik ja nire azkeneko mezak emango ditut parroko bezala, euskalo, eta gero San Miguel egunez, ja abionez joango naiz klasea duket eta abionez joango naiz klasea. Baina betire seituko dugu kontaktun, bihotzen aramongo zaituztet, eta ongi etorri egiten diogu gure parroko berriari. Gaur, onartzen dute pozik eta lai gonbidapen berria, eta jakin zazue segituko dugula berriz, horrela egin dugun bezala, orain arte egin dugun bezala, Jesus, Mai eta Santi eta Miguelekin, eta hor hirukote, laukote ona egingo dugu. Eta, mantxo ezagutuko nauzue. Oso, ongi izan denak. Txau. Txau.